Baltzen egiten biomasa dela Euskadin gehien erabiltzen den energia berriztagarria. Landaretatik edo animalien hondakinetatik datorren gai organikoa da. Berotzeko edo hozteko erabiltzen da, etxean zein industrian. Euskadin biomasa termikoko 3000 instalaziotik gora daude gehienak gune publikoetan eta etxe bizitzetan. Erregaietan peleta da, ohikoena, berotzeko ahalmen handia duen zerrauts prentsatua. Biomasa honen bestez oso energia garbia, segurua eta prezio lehiakorrekoa da. Informazio gehiago eb.eusen.